Sí, lo que he previsto Tira. hacer en mi ponencia es empezar Itzali honetan zer egin nahiko nuke? Hasteko. Esparru orokorraz hitz egin nahiko nuke, hau da, lege esparru orokorraz, eta zifra batzuk eskaini nahi ditut, jakiteko mendekotasunaren alorra nola dagoen Frantzian, eta gero Euskal Herriari buruz arituko naiz. Bestalde, amaieran, azaldu nahiko nuke gure sistemak nola funtzionatzen duen hemen. Eta lehen aipatu berri duzuen galdera hori erantzunez, hor, hainbat eredu aurkeztuko dizkizuet integrazio eredu horren inguruan dauden aukerak, da, existitzen direnak. Eta gero, zer nolako zailtasunak ditugun, esango dizuet, eta zer nolako erronka ditugun aurrez aurre. Hasteko, Frantzian, arazo publiko bat dugu, oroar, zahartze prozesuarekin, gizartearen zahartzearekin, eta hori estatu mailan tratatzen ari da Frantzia, baina lege bat behar dugu, aurreratua, eta puntu hori planteatu da azken urteotan, gaur egungo gobernuak Macronen presidentetzapean bazuen aurreikusia lege bat aurkeztea, zentzu honetan, baina amaieran presidenteak lege hau lotu nahi zuen pentsioen erreformarekin eta pentsioen erreforma etzen ateran pandemiaren egoeraren eraginez eta dakizuenez gerora etorriko den legegintzaldirako gelditu da gai hori. Zintzirik gelditu da beraz. Hor politika publiko indartsu bat dago Frantzian eta da pertsona nagusien etxeko laguntza eredu hori mantentzea. Egoitzak badaude, baina hor aukera nagusia da gaur egun etxeko laguntza hori indartzea eta eskaintzen jarraitzea. Sailkapen bat egin da, mendekotasunaren alorrean 6 graduko eskala bat ezarri da, eta hor frantsesezko siglak GIR edo GIR siglak erabiltzen ditugu. Lehengotik, 6. mailarainoko dependentzia mailak ezarri dira, 6. maila izango litzateke erabat autonomoa den persona, eta lehenengo mailakoa da erabat mendekoa den, edo erabateko mendekotasuna duen pertsona. Amaitzeko, Frantzian, 60 urte bete dituen pertsona orok, finantza laguntza bat, eskatu dezake. GIR bat eta GIR lauaren bitartean sailkatua baldin badago, horrek laguntza jakin bat jasoko du, gero GIR bost eta sei kategorietan sailkatu bat da pertsona horietan, hor pentsio kutxak ere sartu daitezke pertsonaren diru sarreren arabera. Eta gero zehaztuko ditu gehiago kontu hauek, baina azken batean, autonomiaren esleiper pertsonalitzatu edo APA izeneko horrek gastuaren zati bat ordaintzen du, baina ez osoa. Lege esparruari dagokionez, estatuak hor paper garrantzitsu bat betetzen du, reglamentazioa edo arauzkotzea eta legea ezartzea alde batetik eta baliabideak eskaintzea, baina aktore nagusia departamentua da. Departamentua nolabait konparatuko genuke foru aldundiekin. Eta hor badira beste eskumen batzuk eta botere fiskala han txikiagoa dute, baina haiek dute alor sozialeko eskumena. Eta Frantzian departamentuak dira nagusi ekintza sozialaren alorrean. Zahartzeari eta APA izeneko autonomiaren esleipen personalizatu horri dagokionez, horiek egingo dituzte APA horrek egingo du etxeko ebaluazioa nolabait esateko. Ebaluazio, hau da, departamentuko zerbitzuek erabakiko dute ebaluazio horretatik abiatuta, zein laguntza plan behar duen pertsonak. Bi irizpide hartuko dute, hau da, GIR horretan dute sailkapena, eta beren diru sarreren maila. Eta hor, nabarmendu behar da noski, ba, Frantzian, horrelako laguntza jasotzeko ez dela pertsonaren ondarea kontuan hartzen, baizik eta beren diru sarrerak. Hori aldaketa garrantzitsua da. APA hori indarrean sartu zenean,
Hau da, autonomiaren esleipen personalizatua indarrean sartu baino lehen beste prestazio bat zegoen. Eta hor bai hartzen zen kontua ondarea. Eta gaur egun ostera ez, APA hau indarrean sartu denez geroztik, hori ez da kontuan hartzen. Departamentuaren beste eginkizun garrantzitsu bat da tarifikazioa ezartzea eta zerbitzu profesionalen baimena edo autorizazioa emateko. Akreditazio modu bat dago eta estatuak hor esleipen edo lizitazio prozesu bat egiten du eta gerora departamentuak aitortu egiten du prestazioa emaile horiei aukera ematen die, hau da, hornitzaile aukera ematen die, rekonozitu edo aitortu egiten ditu, eta hornitzaile horiek izan daitezke publikoak edo irabazi asmodunak. Beraz, departamenduaren eginkizunetako bat hori da. Baimendu egiten du eskuartze bat, eta hor tarifikazioa ere erabakitzen du, ezartzen du. Tarifikazio hori individualizatua da, egitura bakoitzean. Hori gero azalduko dut. Frantzian hiru hornitzaile mota daude. Alde batetik zerbitzu publikoa dugu. Hain zuzen ere CAS izeneko ekintza sozialerako zentro komunalak ditugu alde batetik. Lehen Josebak aipatzen zigunaren aritik, halaxe da, Frantzian udalak, ez kasu guztietan, baina udaleak hornitzaile izan daitezke, kasu batzuetan. Eta alor ruralean edo nekazaritza alorrean ostera ditugu ekintza sozialerako zentro interkomunalak, CIAS sigla dituztenak. Beraz, horiek izan daitezke zerbitzu hornitzaile. Baina zerbitzu publikoaren ondoan badago asoziatiboa den sektore bat oso dinamikoa, eta badituzte eginkizun oso garrantzitsuak. Aspaldiko elkarteak dira, 60-70 hamarkadatik geroztik Frantzian funtzionatzen dutenak, eta elkarte horiek, asoziazio horiek oso garrantzitsuak dira. Udalek aitortu egin behar dute elkarte horien zerbitzu publikoa. Eta horietan, udalak alde batera gelditzen dira zerbitzuaren kudeak eta horretatik, kanpo nolabait. Eta hirugarren alorra, 2000 urteaz geroztik, 2010-2011 urte geroztik, sektore lukratiboa, merkataritzako sektore lukratiboa ere tartean sartu daiteke. APAk edo autonomiaren esleipen pertsonalizatuak errekonozitu aitortu ditzake hiru laguntza zerbitzu mota hauek. Erabiltzaileak aukeratzen du zein nahi duen, eta hiriguneetan bereziki, lehia handia dago, hornitzaileen artean. Zerbitzu publikoak, merkataritza sektorearekin lehiatzen du adibidez, eta tarifa desberdinak aplikatzen dira hainbat irizpideren arabera. Eta orain zifra batzuk aipatu nahiko nituzke, ikusteko zer nolako tamaina duen APAk. 800.000 onuradun zeuden ia 2017an, 60 urtetik gorako biztanleriaren ia 5%-ak jasotzen du etxeko APA hori, badago ere egoitzetarakoa. Eta aipatzekoa da ere APA, etxeko APA jasotzen duten onuradunen 80%-a jir 3 edo 4an daudela. Hau da, jir bat edo bian zailkatuta daudenetako asko egoitzetan daude. Pirinio Atlantikoen departamentuan, 15.000 onuradun inguru genituen duela 2 urte, eta horietatik 10.000 dira etxekoa jasotzen dutenak. Eta zerbitzuaren antolaketari dagokionez, zehazki hitz egingo dut Ipar Euskal Herriko eremu geografikoaz. Nire iritziz bereizi dezakegu alde batetik kostaldeko hiri sektore hori Baionatik Hendaiaraino doana, gutxi gora bera,
eta bertan badaude hainbat egitura elkar bizitzen ari direna, baditugu alde batetik sektore publikoa eta bestetik leia ere enpresa pribatuekin udalerrietan berberetan. Eta baita ere, lehen aipatu dudanaren arira, elkarteekin lotuta, udalek, Donibane Lohizune inguru horretan, hegoaldeetan, nahiago izan dute zuzenean ez hartu bere gain, zerbitzua baizik eta elkarte bati esleitu. Landa eremuetan, barnealdeko herrialde horietan, egitura gutxi dituzte. Eta ziaz edo ekintza sozialerako zentro interkomunalaren bitartez eskaintzen dira. Eta hemen oso argi ikus daiteke interesa dagoela hiri sektorean. Eta ez direla sartuko enpresa horiek landa ere muetan han distantziak handiago bat dira, sarbide zailagokoak eta abar. Eta Euskal Herrian, landa ingurunea hitz egiten jarraituko dut, ziasak, edo ekintza sozialerako zintro interkomunalak, mila onuradun eskas ditu, ez da milera iristen. Eta 2017 progresioa oso handia izan da, esku hartze orduei dagokienez. 2018ko datuak dira, lehenengoak, 120.000 ordu inguru genituen, 3 urte geroago dagoeneko 145.000 ordutan jarri ginen. Eta ordu horietatik 165 aparenak dira. Aipatu nahiko nuke ere nola sailkatzen diren eguneroko bizitzarako laguntza zerbitzuak. Bi kategoria ditugu, alde batetik etxearen mantentze lanak eta bestetik esku hartze tekniko deritzotenak. Adibidez, garbitzen nork bere burua garbitzeko laguntza, transferentziak, akuilu kognitiboa, baina ez laguntza teknikoak, adibidez material teknikoa edo urruneko asistentzia. Horretarako bestelako baliabide publikoak baitaude, bestelako iturriak. Eta zerbitzua bi kategoria horietan bereizten denez, bi kualifikazio profesional daude ezarrita. Guk, adibidez, etxeko laguntzaile deritzegun horiek, eta hauek batez ere etxeko lan horiek egiten dituzte, ez da, etxea txukun mantentzekoak eta abar. Eta gero, bizitzarako laguntzaileak ditugu. Haiek egiten dituzte eskuartze tekniko horiek. Eta baditugu bai emakumeak eta bai gizonezkoak sektore hauetan lanean. Eta beraien profila teknikoagoa da, eta baita ere, badaukate prestakuntza bat estatu mailan araututa dagoena Frantzian. Derrigorrezkoa da kontratua edukitzea, eta garrantzitsua da ere zaintzailea ezin dela izan ezkontidea, zainduaren ezkontidea. Eta departamentuak finantzatu egiten du hornitzailearen aldea, ez onuradunarena. Hau garrantzitsua da, eta horrela da ere teleasistentzia du urruneko asistentziarekin. Beraz, bi profil eta bi kualifikazio profesional ditugu, eta horregatik ezin dira laguntzaile horiek sartu osasunaren eremu horretan. Xir bat eta bi kasuetan, pertsona zaurgarrienen kasuan, askotan gurutzatuak dira haien eskuartzak eta erizainenak edo osasungintzaren sektoreko beste langileenak. Eta hor, esan bezala, debekatuta dute osasun eremu horretan sartzea etxeko zerbitzuko langileak, adibidez, erizainak dira garbitzaren arduradunak, adibidez, baina hor noski badaude ñabardura batzuk sotilak izan daitezkenak eta oso ongi argitu behar direnak. Askotan gurutzatu egiten direlako.
Eta aipatu du Josebak pixka bat, baditugu Frantzian etxedeko erizaintza zerbitzuak integratuta ditugu, hainbat zerbitzu, eta horien arabera pixka bat gerturatu egiten dira arlo soziala eta osasungintzakoa. Horren adibide da, aipatu berri dudan ziat edo etxeko erizaintza zerbitzu hori. Batez ere erizainek egiten dute, aseguru sozialak finantzatzen du, mediku preskripzio bidez funtzionatzen du, hau da ez du zer ikusirik aparekin, baina interesatzen zaiguna da, zerbitzu horiek askotan bere gain hartzen dituztela koordinazio ardura batzuk. Koordinatu egiten dituzte adibidez medikuak, etxeko zerbitzuko langileak, erizainak. Badaukagu ere Spasat izeneko zerbitzua, etxeko laguntza eta zaintza zerbitzu polibalentea da. 2005ean sortu zen eta 2005ean modu integratuago batean lan egiten da. Bi egitura elkartu ziren, alde batetik osasungintzakoa eta bestetik gizarte langintzakoa. Eta modu integratuari esker egitura berberean sartzen dira bi sektoretako langileak. Ideia da sarrera bakar bat ematea onuradunei. Garrantzitsua dena delako sarrera bakar horren betarte zerbitzu bakar bat eskaintza eta errazagoa izatea harentzat. Zerbitzu integratu horien beste adibide bat aipatu nahiko nuke orain, azken batean helburu horrekin lan handia egin baita osasungintza eta gizarte langintza elkartzeko. 2019an Pirinio Atlantikoetako departamentuan uztartu egin ziren hainbat egitura, hiru osasun sare eta 5 maila, hain zuzen, PTA deritzon hori osatzeko laguntzarako lurralde plataforma hori eratzeko. Honen bitartez, herritarrei eta profesionalei ematen zaizkie bai orientazioa eta bai informazioa. Eta lagundu egin nahi da kasu konplexu horiek antolatzen. Adibidez, hainbat profesionalek esku hartu behar dutenean, gaixo edo paziente berberarekin, laguntzeko ere, adibidez, une oso sentsibleetan, ospitalera sartzean edo ospitaletik ateratzean, hor hainbat profesionalek parte har dezakete. Eta beraz, horrela lagundu egiten zaie bai egiturari berari eta bai pertsonari berari. Eta orain hitz egin nahiko nuke tarifikazioaz. Aparen bitartez, eta orain bai sartzen ari naizela zailtasunetan eta erronketan. Hau da, nire hitzaldiaren azkeneko txampan sartzen ari naiz. Eta esan genezake, aparen bidezko tarifikazioa ez dela behar adinakoa gaur egun. Egituren ikuspegitik, hornitzaileen ikuspegitik, tarifikazioarekin zailtasun handiz estaltzen dira egituren kostuak. Ez dira eskaintzen soldata erakargarriak. Eta hori lotuta dago, aipatuko dudan bigarren zailtasunarekin, eta da lanpostu hauek ez direla erakargarriak. 2021 batera arte, 22 euro orduko tarifa eskaintzen zen, gutxieneko tarifa gisa, eta hori da estatu frantsesak hartu zuen erabakia, gertatzen dena da, departamentua bere baliabide propioa dituela, eta hor badaude ikamikak estatuaren eta departamentuen artean. Ez hori gure departamentuarekin, baizik eta departamentu guztiekin. Nahi dutelako estatuak baliabide gehiago ematea departamentuei. Eta ez daukagu estatu lege bat. Eta horrek ere badu bere eragina.
2021 bateko abenduan, beraz, Frantziar Estatuak erabaki zuen gutxienez 22 euroko tarifa hori ezarri bertzela egitura guztientzat, eta guk neurri horren kariaz Pirineo Atlantikoen departamentuan erabaki genuen tarifa hori beste 2 eurotan igotzea. Eta azkenean 24,71 euroko tarifa dugu orduko, jakinda azkenean onuradunari kuota kalkulatzen zaiola 22 euroko tarifa horren arabera. Gainerakoa departamentuako ordaintzen du. Adibidez, xirbat zailkapena duen pertsona batek baliabide gutxi baldin baditu, ordainduko luke 22 euroren 10%. Orduko gutxi gora bera, 2 euro ordainduko lituzke. Gainerakoa ordaintzen du garak. Eta beste zailtasun bat, beste erronka bat aipatu du, ogibidea ez da erakargarria. Eta ni Ziasaren zuzendari naizen heinean ere, barneko Ipar Euskal Herriko eremuetan, ba ikusi dugu ez genuela behar adina laguntzaile, eta horren ondorioz lehentasunezkoak ez ziren esku hartze batzuk atzeratu egin behar izan ditugula. Noski, aurretik bagenuen tentsio bat, baina hau areagotu eginda pandemia dela eta batzuetan gertatu da, egon direla, gaixo dauden pertsonekin harremanetan, eta horregatik ezin direla lanera joan, txertoa jaso ez duten langileek, ba, etenaldiak izan dituzte, ere, eta hor badaukagu erronka bat, azken batean ogibidea erakargarriago egiteko. Beste zailtasun bat da, malgutasun hori ona da, bere zerabiltzailearen zat, aukeratu alizatea, ez da? Hori beraren zat ona da. Baina gertatzen dena da, hiru zerbitzuen artean, baldintzen desberdintasun batera egiten duela, eta atzerapen bat gertatzen ari dela sektore publikoan, elkarteen sektorean, badaukate lan hitzarmen askoz ere askoz ere hobegoak dira, eta soldatak handiagoak dira horren ondorioz, eta sektore publikoak ikusten du zailtasunak dituela erakargarritasun hori lortzeko. Sarbidea zailagoa da, beraz. Eta badaude ere, beharren ondoriozko zailtasun batzuk. Ikusten ari gara beharrak gero eta handiagoa direla. Eta adibidez, Euskal Herriari dagokienez, lurralde erakargarria da gurea, adineko beste bizanle batzuentzat, askotan baditugu bikoteak, ba, ona etortzen direnak zartzaroan, elkarrekin sartzen dira hemen, haien seniden gandik urrun, eta honek eragina du, bai hiri esparruan eta bai landa eremuan. Eta honek behartu egiten gaitu zerbitzuak horren arabera ere garatzera. Pertsona batzuek ere zailtasunak dituzte, ba, haien gaixotasunak direla eta, haien desgaitasunak direla eta, mendetasunak gora egiten duelako. Eta hori dela eta, behartuta gaude bestelako laguntza moduetan pentsatzera. Eta aipatu nahiko nuke labur-labur mugaz gaindiko POCTEFA proiektu bat. Agintzari kooperatibarekin aurrera eraman dugun proiektu bat da, Euskal Autonomia Erkidegoko kooperatiba da, eta zaintza sare bat sortzen da proiektu honekin. Voluntario batzuk parte hartzen dute eta bakarrik edo isolatuta bizi diren adinekoei laguntzea bilatzen da. Ingurune mesedegarri bat
eskaintzeko haiei eta bestelako zerbitzu batzuk eskaini ahal izateko. Honekin amaitzen dut, eskerrik asko. Muy clarificadora la explicación. Eskerrik asko, Xantxak, oso argia izan da zure aurkezpena. Galdetzen digute, ea, aipatu dituzun tarifa horiek gordinean diren, ez dakit oso ongi zertaz ari diren. Gordinean dira tarifak eta gero mendetasunaren arabera ehuneko bat ordaintzen dute, handiagoa edo txikiagoa. Diru sarreren arabera edo azaldu dezakezu pixka bat nola funtzionatzen duen horrek. Ez dut oso ongi ulertzen gordinarena. Zeri buruz ari da hori? Nik ere ez dut ongi ulertu egia esan. Ez dut ongi ulertu. Ezakita agian koordainketa horren berri eman dezakezun. Eta zeren araberakoa den erabiltzaileak ordaintzen duena. Pentsatzen dut horren araberakoa izango dela. Bai, adibide bat emango dizut, iruditzen zaidalako adibidearekin agian hobeto ulertuko dela. Guk, ziasean, urtarriletik aurrera 24,71 tarifa aplikatzen dugu, orduko. Honek esan nahi du, departamentuak tarifa hori ordaintzen duela. Eta onuradun batentzat laguntza plan bat dagoenean demagun 10 ordu erabiltzen dituela astean, beraz laguntza plan bat eratzen da eta biderkatu egiten dira eta guztira 250 euro kostatuko zaio zerbitzua astean. Baina demagun onuradunak nik aipatu dudan adibidean baliabide gutxi ditu, pentsio bat du demagun 1000 eurokoa dena, bada oinarrizkoena, 900 eta 1000 euro arteko pentsioa duela demagun. Kasu horretan, onuradunak gutxi gora bera 2 euro ordaindu beharko lituzke orduko. Beraz, 24 eta 2 euroko alde hori departamentuak ordaintzen du. Eta gero hor badaude ezarrita diru sarrera eta baliabideen baremo batzuk. Hau da, 24 euro horiek dira hornitzaileak jasotzen dituenak. Eta finantzaketa egiten da erabiltzailearen eta departamentuaren artean. Bai, hori da. Bai, noski. Hornitzaileak baldin badu 3000 eurotik gorako pentsio bat, orduan 2 euro baino gehiago ordaindu beharko ditu orduan. Baina dena den, badago proportzio nahiko handi bat aparen aldetik ordaintzen dena.